Lurpean ibiliko gara gaurko berbagai saioan, izan ere, Koben eguna ospatuko da martxoaren 16an domeka honetan, tartean Harrikrutz Oñatiko koban. Aitzaki ederra beraz bisitan joateko, baita guretzako ere hizketarako. Harrikrutz Oñatiko koba hobetu ezagutzeko bide emango digun hizketaldia izango dugu bai berbagai saioan gaur. Eta nor hobeto horretarako bertan esploratzen edota gidari lanetan aritzen direnak baino. Leire Garai, gidaria eta Santi Ugarte, Amet, Aloñamendi espeleologia taldeko kidea gonbidatu ditugu. Leire Garai eta Santi Ugarte, kaixo, ongi etorri. Kaixo. Koben eguna ospatuko da asteburu honetan, zapatuan izango da martxoaren 16an, ze helbururekin, ze bilatzen da ospakizun edo egun horren bitartez? Bueno, berez Koben eguna ja badira, 15. ekitaldia da ingo deguna, eta da pixka bat, Euskal Herriko hainbat 8 bat kobazulo da elkarte bat osatu zutena, eta egun bat ezartzia gure ezagutzera emateko, edo jendeari ahalik eta gehien gerturatzeko, bertan egiten ditugun jarduerak, kobazulo bakoitza ditugun balioak, beraiek bere hortan duten ondare hori, ikuslegu orokorrari gerturatzeko. Esan dugu eguna bera domekan izango dela, baina asteburura ez da, zabalduko duzu apurtxo bat kontua, eta bi egunetan sarrerak erdi prezioan izango dira, zozketak, erabiltzaileak saritzea ere bilatzen duzuen neurri batean, publiko berriren baten gana, ailegatu nahi duzue? Helburua beti ere da, ahalik eta jenderik, publikorik zabalenera iristea, ez? Eta beti ere urtero, berri horren gana ere, mezu hori aiatu araztea. Orduan beti obaritxo batzuk jartzen ditugu, sarrerak erdi prezioan, egiten dira asteburu osora luzatzen dugu eta aukera ematen digu programa zabaltxiko bat osatzeko, bisita bereziekin, gauten dira hainbat kobazulo desberdinak bere programa izaten du gainera. Orduan asteburu horretan pilatzen dira hainbat ekintza eta ekitaldi desberdin Euskal Herriko kobazulo desberdin guzti hauetan. Zenion moduan 15. egingo da urten, aurreko 14 edizioetatik zer jaso duzue, zer nabarmenduko zenuke? Egia esan oso egin ditugunean gure balorazioak eta oso positiboak izaten dira. Betire hau osatzen dugunean guk urte guztian, egoten geha kobazuletan, kasu honetan Harrikrutzen bertan, baina egun honi begira urtero da guretzako martxoan, batez ere jartzen daneko garaia da, urte berriari hasiera emateko. Eta horrekin batera, pixka bat jende guztiari eskaintza berezi bat eginez, beti ere ekarren positiboa dira, ze horrelako ekitaldi xume batekin, beti ikusten duzu jende berriera iristen zehala, jendea jakimina izaten du baita, beste urtean zehar ze ekitaldi edo ze eskaintza egiten diran. Orduan, gertuatzen gara, normalean agian gure gana iritsiko etzan publiko hortara. Lurpea elkartearen eskutik ospatzen da aldiro, 2008 urtean esortu zen elkartea, 8 kobak osatzen duzue. Zein da elkartearen dinamika, zer ematen dizue batura horrek? Indarra, batez ere, elkarte guztiak ematen dutena, ez? Azken finean, 8 koba gara, baina Euskal Herri guztitik banatzen geha. Hasi Pozalagoa, Bizkaian, iaia oso mendebaldean, ekialdean ditugu Zugarramurdi, Urdaz, hor daude baita Isturitzeko kobak, bertan ditugu Sara, gero Mendukillo Naparroan, Gipuzkoan gaude Ekainberri, Harrikrutz, orduan, egunerokotasunean bakoitza dago bere dinamikan, bere eskaintzetan, bere bisitetan eta oso murgilduta, baina azkenean denok batzen garenean eta asteburu bat, egun bat jartzen dugunen gure eguna izango balitz moduan, pixka bat batzen ditugu denon indarrak eta iristen gara, koba bakoitza bere alderditik iristen den eremu hortara, normalean gu gure aldetik iritsiko ez ginakena, ez? Amet, Aloñamendi espeleologia taldeko kidea zara zu, Santi, espeleologoak zarete nolabait esatearren aitzuluetako ikerlariak eta balio historiko eta natural handiko lekuak dira kobak dudabarik, zertzuk gordetzen dira horietan? Koba barruan? Lehenengo barruan bizidian somorroak, somorro klase batzuk,
harrikutzen nahiko ikertuta dauz, harrikutzen inguruan bebai, Zomorro klase batzuk bakarrik hor bizi dira. Bertan bizi, bertan ugaldu, bertan hil, eta kitxo. Ez da beste ere murik horiek ikertzeko. Eta gero, Kobazula dira gordeleku iaia bakarrak, alde batetik aurre historiako aztarnak, eta gero aspaldiko faunarena. Pleistozeno faunaren aztarnak oinati da erreferentzia bat ez Euskal Herrian bakarrik. Oinati zen dut harrikutzeko koban aztarna paleontologikoak. Argo pleistozeneko fauna, errinozeba, lehoia, hienak, oso aberatza. Eta historia horretik, garai baten zan bizileku, gordeleku, eta orduan beste inun ez dagoelako aztarnarik. Azil garaitik azitea, dela 11.000 urteko aztarnategi erantzasun bertan dago, Antonko ba, eta badakigu jatura bere inguruan, badagoela beste Kobazulo bat, eta horrek sorpresa emango ditula, asko zarrauak. Eta hori ez da beste inun. Ez da beste... Bestela, oaingo fauna, bertan bizi dianak, batiko xaguzarren zea, gordeleku, horiek bertan bere bizi zea zikloan zati luze bat izuteko Kobazuloak, eta bestatu berta joaten dira tarteka, gu tartian ez. Eta ego bestia, tokabitzen zaigu barruan aurkitzea. Oin dela gutxi azeri bat. Bi begitxo hor barruan, ote da hori eta azeritxo bat, bueltaka. Eta beste baten be askonarra. Katazulo gu katamarran gaina, eta bea aurrean askonarra handi bat, susto galanta. Alde ingeren bazpa ere. Eta ipatu duzu, jaturabekoak sorpresak emango dituela. Bai, ematen du mustieraldikoak, neandertalak, edo igual egongo diala. Baina hori niz naiz inor esateko hori hobeto ondabitzenak. Baina bai, honezko ja bi kampaina egin ditu, bi edo hiru. Uda egon dia horre, zea, aztarnategi hortan lanien. Tira, aberastasun handiko tokiak dira, dudabarik, Harrikrutz Oñatiko kobara etorrita, nolakoa da horretako paisaia? Zer dakigu bertako historia geologikoaz? Bueno, Harrikrutz Oñatiko kobak kokatzen dian puntua bera, eta ez da zerbait Harrikrutzei soilik dagokiona, baizik eta Euskal Herrian oso aberatsak gea, arroka mota batean, arroka mota berezi bat, kareharria dena, segurutan nahi ezaguna egiten zaigu, ze Debagoienan bertan, Udalaitz, Aizkorri, Deburixa, Itzulo bera, Gorkatzategi, denak arroka mota horrek edo horretan garatzen dira naturan aurkitzen dian leizezulorik handienak. Eta kareharri eremu aberats bat dezutenan, edo daukagunean, mendigune badanen gaina erliebe daukana, horrek denboran poderioz, uraren eraginez, beraziotasunaz, eta kareharri hori disolbatzen eta joaten den heinean, ez gainazaletik soilik, baizik eta lurpetik edo barnetik ere igatzen du. Eta horren poderioz sortzen dira edo garatzen dira Kobazulo hauek. Harrikrutzen kasuan, bere berezitasunik garrantzitsuena da, ez dela koba soiltxo bat, baizik eta sistema handi bat. Kilometro pilatxo bat ditu, eta orduan gainera publikora irikita dagonez, gure eremu hortako historia geologiko hori bertatik bertara ezagutzeko aukera ematen du. 120 milioi urteko historia bada, denbora guzti horretan ez da bakarrik Kobazuloa sortzea, baizik eta Kobazuloa bera barne hartzen duen mendi kareharri multzo hori sortu behar du, orduan hor juten geha dinosaurien garaiko kretazioan zian itsas mailapean geundeneko garai hartara, hor sortzen zaigu material hori, eta gero horre gantzen danean plaken batuketa hori, Iberiar plaka Europarekin talka egiten duenean, urpean zien material guzti hori gainazeratzen zaigu. Hori oso garrantzitsua da, ze hori gabe guk ez genuke ez kareharririk izango, ez mendikaterik izango, eta etzan ez da Kobazulo hori garatuko. Eta gero, urak denboraren poderioz, barnetik zulatzearen eragina.
Esan duzu Harrikurutze Oñatiko Kobaren berezitasun handienetako badela, sistema oso badela ez da. Konta iguzu, nolakoa da barrutik, zenbat eta zer nolako galeriak daude, zenbat kilometro daude garatuta, zenbat metrotako desnibela dauka, nolakoa da barrutik? Bueno, guk 15 kilometro zitula esaten genuen, baina gaur enteatu naiz. 17. Hazi garela. Bai, azkenen urtetan, guretako harrikutek esaltza, dana sistema da, eta, bueno, bestea txintxinko bat, hartzenko bat, okue bat, lososos, hui gertu dau, esanek sistema bereko dala ere. Dau, topografia jarritia iai elkarrekin dau. Azkenen urtetan, lehen gu karburoekin sartzen ginen, eta gurrako karburo argiakin, eta horre ikuste duzu, gu pentsatzen dugu asko ikusten genula, baina ikuste duzu 3-4 metro besteik ez. Segurua dia, eta autonomia handia dute eta beri. Baina, gero lehen sistema asmatu zanean, hasi gara ikusten, lehen ikusten etzean zuluak. Eta holako batetik sartuta, 15 metroko eskalada bat india, topa bueno, ia 3 kilometroko sare berri bat harrikutzen, pentsau, harrikutzeko eskina dana behiratuta omen zeuden. Hori aurkitu genuen, eta beste bat ere, eskalada bat itzen ere, beste Leire galeria, oso politia. Eta gero ikusi izan dugu beste galeria batzuk, jente ebilitia, baina agertzen ez dianak topografia. Topografiatu gabe. Orduan 3 kilometro pasatxo berri. Eta hori izan da, hasi ginelako urte batzuk, holako errebizio sistematiko bat harrikutzarena. Hasi, baina ez du bukatu. Eta hasi orduko hasi ziren galeria berriak agertzen, osea, gehiago ongo dira. Ez dago agortuta hortan, badago oraindik ere zer esploratu. Gutxien espeo genuna, beti espeantza gutxien hortxe izan dugu, ez? Hau behituta egongo da, jente pila bat egidea, pentsago sartu zian, 50. hamarkadan Arkaute, Tolosarra eta Oñatiko batzukin, gero Rigol eta sartu zian gehiago, 70. hamarkadan, 80. hamarkadan gu, jente asko hili hor lanian eta topografiatzen eta eskina dana behiratzen. Artean oin hartu diana izan dira goian dagoen lehioak, lehen ikusi behetzen nitzen horiek garaiatan zeben argiekin. Eta ara iristeko oin errezagoa da, bat aladorakin taula. Baina oin guri sortu zaigu beste lan batzuk, eta hori daku pixkat alboratuta. Tira, baina hortaz, Harrikurutze Oñatiko horretan, 17 kilometro orduan bai. 17, bai. Baina, bisitarientzako zabalik, horietatik zenbat? Kilometro erditxo bat. Kilometro erditxo bat. Galeria bat da soilik. Galeria bat. Eta konta iguzu, bertan zer nolako formazioak daude, geologikoki zertzuk ikus daitezke bertan? Bueno, Harrikurutze kobazulo bat izatea, horietan aurkitzen dian espelotemak deitzen dian egitura berezi batzuk, ez? Ziguren egin mundu guztiari ezagun egiten zaizkio, zintzilika sortzen dian estalatitak, estalamitak, badia formazio gehiago, multzo guzti horri espelotema deitzen diegu. Baina horiek izatez dia galeria fosilen ezaugarriak. Eta kobazuloak bere genesi horretan baditu hainbat etapa desberdin. Eta hori Harrikurutzen adibidez oso ondo ikusten da. Ze Harrikurutzen sorreran dago erreka baten ibiltzearekin erlazionatua. Orduan, erreka horrek bere bidean utzi izan ditun aztarnak geologikoiek ere gaur egun ikusten ditugu. Eta orduan, bihurtzen da kobazulo 50 metro geizten geha, 500 metro sartzen geha galeria horretan barrena, eta benetan jarraitzen duguna da uraren bidea. Garai batean, erreka batek mendi horretan, puntu horretan egiten zuna. Erreka hori ez da desagertu, kobazulo hori zeharkatzen jarraitzen du, baina baditu sakoneragoan beste galeria batzuk, beste urbide batzuk eginak. Orduan, adibidez, garai honetan, euri garai hau degunean, erreka horren urmailan nahiko altutxu dijo momentuetan, gu aiatzen gara gure ibilbidearen bukaerara, eta bat egiten dugu erreka horren gaur egungo ibilikune horrekin. Eta ura dakarrenean hor ikusi egiten da. Nola erreka horrek jarraitzen duen kobazuloan barrena. Orduan pixka bat batzen dira bere evoluzio geologikoan kobazulo honek izan dituen hainbat etapa desberdinen ezaugarriekin. Erreka baten igarotzea, gerora urak tantaka sortu dituen espelotema guzti horiek.
Galeria fosil eta aktiboen arteko ezaugarriekin. Hori geologia ikuspegi batetik, baina lehentxeago ere aipatu dituzu ez da, hainbat aztarna eta ezurdura ere aurkitu izan direla bertan, eta horien artetik garrantzitsuena, dudabarik Oñatiko kasuan, Leize Lehoiaren ezurdura osoa, Iberiar penintsulako bakarra. Eta ze ematen digu horrek, ze informazio ematen digu horrek Euskal Herriko historia aurreari buruzkoa? Bueno, kobazulak toki idealak dira, ez? Da, denbora harrapatua geratzen deneko gune batzuk. Eta, ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta Debagoienan bertan, Arrikutza adibide bada, baina oso baiara aberatsa da. Ze azken finean, hainbat kobetetan gorde izan diran aztarna guzti horiek eraikitzen digute gure historia horreko iragan hori, ez? Normalean gizakiakin lortzen dugu, baina Arrikutzeko Leize Zuloko Lehoionen ezurdura oso hori, oso aurkikuntza garrantzitsua da. Bat, bakarrenetakoa delako, ez Euskal Herri mailan edo Iberiar penintsulan, baizik eta Europa mailan. Oso aztarna gutxi aurkitu izan dira Leize Zuloko Lehoien kasuan. Eta osorik aurkitzea, sekulako aurkikuntza itzela da, bai. Hori da, adibidez, arreta gehien deitzen diguna. Baina Arrikutzen barrenean, badia oso ezaguna izan da Arrikutz hartzen, aztarna oso oparo bat eman dulako. Ni uste dut garai hartan izan lehenengo, eskabazio ganora zinakoa lehenengo izan zala Arrikutzen. Trinidad Torres etorri izan, Trinidad Torresan hartzan espezialista bat, bihurtu zena gero txu hau, Atapuerkako aztarnategian eta hori, baina bere lehenengo eskabazioa Arrikutzeko galeria baten izan, Larraiot galerian, 12 eta piko hartze eta zituzten handik. Bere eskon bidaian etorri izan eskabazio itxera. Tira, hartzak bai, eta aipatu dugu ez da, Leize Lehoiarena ere. Kasu honetan gainera, Leize Lehoiaren kasuan 1976 urtean egin zuten aurkikuntza, Arantzazuko seminarioan teologia ikasten ari ziren 20 urte inguruko bi gaztek, Jesus Manuel Marotok eta Iñaki Zubeldiak, sekulako abentura bizi izan zuten, konta iguzue. Horizu jakin duzu, amaik aldiz behar entzun da. Bai, Iñaki Zubeldia gainera gaur egun oraindik oso askotan, etortzen eguna bisitan da, Arrikutz oso maitea duen pertsona bada. Eta bai, bere gazte denboratan, Arantzazun ikasle zan garai hartan, hori ere egongo zen jakiminez, ze ote dagoen lurpe horretan ezagutzeko gogoz, eta arratsalde bat probestu zuten nonbait, bi lagun horiek kobazulora juteko. Omentzeto zen ondo prestatuak, zenbantz egiten kobazula handi bazala, baina hori baino gehiago ez. Eta barrenean sartu eta... Ordurako ja topografiak eta bazeuden. Hori da. Baina inguru hori niok ez. Batzek azkaten, beraien plano txoiek eta antortxak ere bai, kobazula argizateko eta guzti hori. Baina beraiek barrenean ibili iritsi zian planoz kanpo zeuden ere moietara. Eta horko iskinatxo batean, holako txulu nahiko tarrazian da ibili barri izan zuten gunetxo bat pasa ondoren, Iñaki beak esaten du, laguna esan ziola, segulako bitxo handi baten ezurdura, segola. Karo, beraiek zurroiek ikusi eta lehoia zanik ez zuten identifikatzeik izan. Eta orduan egin barri izan zuten, letagin bat erdi solte bat zeukan, eta hori kobazuloz kanpo atera, eta Jesus Altunakin harremanetan jarri zian, eta Jesus Altuna beraiek esan zian, letagin hori ikusita, identifikatu zuen aurkikuntza lehoi batena zela. Tira, esan dugu aurkikuntza hori 1976 urtekoa izan zela, baina zuk aipatzen zenuen moduan Leire, bazituzten ez da, plano batzu, ordurako urratuta zegoen bidea egin batean. Noizkoak dira inguru horietan ezagutzen diren lehen esplorazio garrantzitsuenak, zeintzu ibili ziren horretan eta ze helbururekin? 19. mendean agertze dira datu batzuk, baina batzuk sartzen dira dizian eskursionistak eta holako Donostiatik etorritako zeak, pikin bat sartu zian, baina lehenengo lan esplorologikoak Arkautegi Inakoa Oñatikoakin, 50 markadan. Hoiegia Arrikutzi dana ez, baina gehiena esploratu eta topografiatu zuten, Gezaltza ebai, zaztu behar Arrikutz dauela eta komunikatu dauela Gezaltzako kobazuloakin.
bi erreka sartzen dira. Arrantzazu erreka sartzen da Gezaltzan, Gezaltzako lizuna esaten zaio, eta Aldaola erreka sartzen dira Arrikutzen. Eta Leriek esan duen moduan Arrikutz oso politia da, oso adornatua, estalagmitak, estalaktitak, bandera denetatik, oso galeria zabalak, eta bere onduan dagoena eta komunikotak Gezaltza da guztiz desberdina. Ez da koa paretak inongo adornoi gabe, eta da haundia, haunditasuna, sekulako sala haundiak eta saltoak, 30, 35, 40 metroko saltoak, orduan progresio diferentia da. Guretako biak dira paradizuak, handau temperaturi ebiliko da 10-11 gradu, Kobazuloko temperaturia da kanpoko urte osoko batazbestekoa gutxi gora bera. Eta beko koba horiek dira haundiak, errez ibiltzekoak, hor estualdik ez dugu eta gaina beruak, 10-11 gradu guretako hotela da. Izkorri inguruko pentsa, oango Kobazuletan urte oso abuztuan joan da ere, sartu eta 5-6 gradu, eta ura baldin ba, ura 8 gradutan, eta orduan guretako eskursio dira Kobazulo, Arrikutz eta Gezaltza. Aloña Mendi espeleologia taldea 1978an sortu zen. Gezaltza Arrikutze konplexu karstikoari, hori esploratzeari egin diozue zuen ekarpena, eman diozue zuen bultzada, izan dituzue aldi oparoagoak, lehen urteak esate baterako nahiko aberatsak izan ziren. Urteotan egindakoetatik zertzuk nabarmenduko zenituzke? Importantena da, lana ez dela eten. Hori oso talde gutxitan gertatu da Euskal Herrian. Batzuk izan dute sekulako goraldiak, eta aurkikutzen eta ez dakiz zer, baina batzutan desegin, bestatzuk azarratu, eta guria importantena, neurri baten ego bestean, baina ez dela, katea sekula ez dela eten, orduan informazio horregun da. Pentsa goin lanian gabitzenian horre Arantzazu erreka lehizezuluan, lehenengo esplorazioa izan zen 78an. Ni 7 urte nituen besteik ez. Eta 78tik ona jarraitugu lanian. Eta oin aurkitu galeria pila berriak. Arantzazu erreka batian. Gauza bera Lizartzan. Lehen berdin Gezaltza Arrikutzen. Orduan pilatueko informazioa batzuk gehiago zuten, bestatzuk gutxio, baina informazio ez da galdu. Eta hori da gure kezka nagusia ere. Hori da ez da. Tenik egon gote edan edo ez. Bat da jarraipen egotea, transmisio hori egotea, baina non gehiago komeni izaten da informazio hori, datu horiek guztiak erregistratuta jasota geratzea. Nola funtzionatzen duzue? Gu daukagu 1100 eta gaur aurkitu dugu beste bi berri, 1123 Kobazulo datu basean. Danak gehienak topografiatuta, koordenadak batzuk berriztuta bestetuk ezain beste, batzuk dago informazio zehatzago ez batzuk baina 1000-tik gorako Kobazuloak, Aizkorri Aratz parke inguru hortan, Aizkorri Aloña mendikategori Gurbi Aholtza, eta hori hau nutzago ekarritea, Deuri Orkatzategi, eta nola ez Arantzazuko baiada ere. Asko da. Sekulako densidadia da. Leku batzutan, Kurtzaberri inguruan, adibidez, iaia gazta bat moduan da dana zulatuta dago. Tira, aipatu duzu ez da, gaurko aurkikuntza, zuzenean etorri zarete, zu eta beste lagun bat handik, konta iguzu, zer den aurkitu duzu hori? Onduan, oin dela hilabete bat aurkitu benun berri, guk aurkitu ez, Ugazteiko baserretar batek eman zigun horren berri. Zantzigor dauko, pista baten onduan, zulua eta izia botaten dago. Kenduen berdi harri batzuk eta hori. Jarri ginen lehenengo harremanetan terrenoen jabiarekin, gu ez ibiltzekoan, gauzak eta gero bere. Eta behar emun zigun baimena, eta honezko horiak kilometro erdi, berriak, hori ezan existitzen. Txabalta gaur egun da, kilometro erdi bat luziagoa. Eta gelitzen dira barruko galeriak. Topografiatuta goiko galeria guztia, kilometro erdi bat, eta jarraitzen du bera. Errekatxo bat ere badau ere. Interesa handikua haientzako, zegoen Gazte inguruan urbarik ibiltzen dira, udan ez daukate urik. Orduan nahi guri behira oten dira, berre errekatopatzen dugun. Eta gaur pixka goratxu hau, gau jarri garen topografia ortofoto baten gainean,
eta goiko galeriak egia lurra salian dauz. Orduan joan gara puntu hortara, eta ez da ikusten ezebez. Egon txondor plaza bat, eta basu bat, eta ezebez. Eta eskina baten aurkitu du gaur bertan leize bat, 12 metro bera. Telemetroke bine urtu du, eta 12 metro galanta, saltua 4 metroko diametroa edo ni muko bat sartzeko. Eta bihar itzultzeko asmoa duzue, eazterekin topo egiten duzuen, aurreko momentu hauek ere politak izaten direla zenioten, ez da? Ba, misterio puntu hori, batek itxaropen handirik ez, besteak gehiago. Bai, kobeta fateko bi modu daude, bata espeleismo esaten zaio hain, da kobeta joan ikusteko. Hor da beste aktibidade bada, mendia joaten moduan edo kainoiak itxak joaten dianak, ez? Hoia ikusitza da, baina zuzoiaz, ikuste beste paisai bat ikusteko, oso politia da. Eta gero beste da guri espeleologia egiten duguna. Orduan gu, koa ikusitza duen koa eta ez gara joaten. Ni koa askotan hemen aipatzen dian, ez da egon ez da ginen oso politia, naiz egon, sekula ez. Orduan joaten gara, koa berria aurkitzak, berria dan momentutik horren aitortzen mun biozu. Jaso behar duzu datuak, argazkiak, topografia, ondo kokatu eta gorde informazio hori. Leire, zenbat bisitari jasotzen dituzu ezuek bataz beste urtean eta zein da profila? Gutxi gora bera, 7.000 inguru ibiltzen da. Eta horietatik kontuan hartu behar da, 3-4 dena hezkuntza taldeak dira. Horre ikasturtea urri aldera ematen diogu hasiera, eta ekaina izaten da ikasturte amaierako irterekin lan gehien egiten dugun garaietako bat. Eta nola uztartzen dira? Bisitarien ikustaldiak eta Koben eta inguruniaren babesa nola bermatzen da? Ez dira gehiegi gain jartzen. Ze hezkuntza taldeak normalean aste barruko dinamika bat hartzen dizute, eta kara, hobekin ere ez dugu lanketa bat izaten soilik koa bisitatzeena. Beti etortzen dira, gai baten inguruan lanketa berezi bat egiten, klasean edo ikasgelan izan ditzaketen lan hildo jarraituz, edo proiektua, edo dena delakoa. Eta orduan, harrikuz da horren osagarri bat, ez? Orduan, kobazulo datozenean, badatoz edo ekosistema berezi horiek ezagutzera, edo historia horreko lehen gizakian bizi modua eta bizilekua eta ezagutzera. Orduan, hor badago lako eskaintza berezi bat behaiei zuzentzen zaiena. Eta gero, asteburutan, aixi denboratan, batez ere. Hor izaten da normalean opor garaietan, aste santuak, zubiak, olakoetan, baina bisitarientzako alde batetik ohiko bisita gu deitzen deguna, aipatzen genuen galeria hori prestatu duena bisitarientzako argizapen berezi batekin, pasabide badauka, orduan oso bisita erosua da, ez da ezer bereziri behar, kobazuro hori ezagutzeko, eta gero, pixka bat gure gerturatzen gara espeleologia mundura. Jendea, jakimina daukan jende hori, edo pixkat esperientzia berri bat ezagutu nahi dona, zer dan, ez? Kobazulo bat esploratzen joatea. Bietarako aukera dago hortaz. Hori da. Eta jendea gehien harritzen duena da? Harrikutzen kasuan handitxasuna. Eta egia esan, eta etortzen den jendea, normalean asko kobazuloak badute kobazulo turismoa deitzen dena, edo kobazuloak ezagutzera afizionatzen da jende hori, eta harrikuz denei harritzen die. Denak geratzen dira ikututa kobazulo horrekin. Ez da bakarrik haundia dela, baizik eta mendibarrenean sartzen zarenean, lurpean zoaz ibili eta ibili, eta baten ekstatut, eta hau noraino da, ez da bukatzen. Orduan, 500 metro dira, baina ezke kobazulo baten barruan sartzen zarenean, galtzen dizu referentzia guztia, denbora, espazioa. Tira, Leire Garai eta Santi Ugarte, eskertzen dizuegu bisita, hurrengo batera arte. Eskerrik asko.